Hori bek ondostien, ba hori, ba, itarri eta eguzkie, zenarra emazteak eiziren, egun beten munduari begire, esan otzela eguzkiek itargieri, ikusten duela mundue, ze derratak argi eta ederra, da bai, ba, ikusiko txopa, ba, hori guzti hori, neure argi eta beroari eskerratona gero. Da. Bai, eta nire gau betako inontza, horrek txopa ligo araztarako, jo, da eguzkia zarratu inakon, hartu bere baroti txinkerrak, bota, da arpegi herriatzen, dure iti deuko arpegi herreta itargiek. Da, gero, horregaz esan konforma, itargie, ba, ba bildurtute, hasi zen karran, hainektan, eta eguzki atzerikara. Atzerikara, eta joan da joan, joan da joan, ba hor ia hilabete egon zen bere atzetik, da zinotzen itargiek buru egorde, da eguzki pasen izen aurrerantza. Da gero atzera ikustauen itargie txiki txiki, da atzera beste bota bat, ba hilabete harrapetan, da atzera abarlin, da oin behoran da bizgurtaka.